Fui trillero, fui cribero, que vendí cribas y armeros, canastillas de mine. De trabajar con mis manos tuve que ir a la ciudad, al imperio del salario que no alcanza para nada. Fui trillero, fui cribero, que vendí cribas y armeros, canastillas de mine, mano de obra barata, he sido en la gran ciudad, solo para alimentar al aparato industrial. Ya nos han cambiado nuestra libertad por la dependencia tecnológica y el capitalismo ya nos expolió la naturaleza, la tierra, el amor. Venga la cabecilla. Fui trillero, fui cribero, que vendí cribas y armeros, canastillas de mine. Hoy me ha absorbido el sistema, mártir de la gran ciudad, mártir de la producción y el desarrollo industrial. Bueno, Matxin, Kelo eta Marken azalpenak entzun eta alako barazki ederren irudiak ikusita, gogoa ematen du, hasiak biltzen hasteko. Bai, baina azitik hande zerbait etorrikoan ez. Emango gaurko bisitariai aurkezpena. Ongi etorri, eneko imaz, helduaingo aianegi baserritik. Bai. Bueno, zer da, bazu ekarri guzuna gaur saskia edar bat ikuste duta? Bueno, oain egia danetik jartzen, edo danak azten nahi dira, baina letxu batzuk ekarri txeu, borraja pixka, tipulina, patata, eta gero, bueno, legortze dituen pipar batzuk legortuta eta hautsi egin da, eta holare bai. Zuek ere baratzean ekoiziak lehortu egiten dituzu etxean bertan? Bueno, bai, eman zian alako haize batek noiz baiten, eta hasi nintzen pixkat, oregano pixka legortzen, piparrak legortu eta hautsiten, da. Hor, xorroietan ikusteana da, ez? Bai, hori da. Eta zer diak karrituzuna, esplikatu igual pixkat? Bai, bueno, karritut menta batetik, menta eta oreganoa, eta gero milu hazi batzuk baita ere, eta piperrak kaiena, eta txorizeroa. Ba, irudi Euskal Herrian ez dela espezia askorik erabiltzen, baina ezkea bueno. Batez, azokan ikusi besteik ez dago, jendeak behiratu eta pasa egiten du. Bai. Zerbait kulturala izangoa edo... Bueno, eta gero... Ez kulturala ez, garai batean oreganoa eta adibidez, holkitako eta etxein eitxezinen holkik, oreganoa erabiltzen zen, ez. Baina egila da, bueno, gure txoko hontan behintzat, Euskal Herriko ekialde hontan gaudenak, Gipuzkoalde honetan kosta egiten dela, piparrak eta legortzea eta kosta egiten da. Ni askotan ekonomikan gainean jarrita eta hitzen naiz. Ze kosta, igual, legortu itxe zaizkitzu, baina gero esin momentun berriz humedade hartza dute eta ez da tokirik egokina egia esan. Ba, irudi gainera, uda astearekin batera datuzela barazki gehienak, baina lehen Kelo eta Markek azaldu dutenez, heldutasunera heldu behar duten horietan, ja zetasun gehiago hasten da guztua. Bai, lehen piparrak aipatuta pixka bat, bueno, hemen normalien piparrak berdetan jate ditugu, ez? Hori zerbaitegatik da, ez da besterik gabe. Hori historikoki sortu den, bueno, ohitura bat da, baina zerbaitegatik, ez? Ziklo luzeko piparrak, piparmorroiak eta hola, bueno, galtzeko arrisku handia daukazu. Behin iraia sartu ezkeo, segunda lurrak nun dauzkatzun, hor humedadia sartzen da, lehenengo ebi jasak, eta gero egoiz egingo du, edo ez, baina ja humedadia sartuta da. Eta, bueno, bai. Eta zure kasun, helduainen esan dugu baratza, zure baserrin bertan da bezu baratza, edo? Bai, baserrin bertan. Bertan ekoiztituzu produktu uztuk. Bai. Eta aipatu du, hasi zinela pixka bat lehortzen edo espeziak eta biltzen haizeak eman zizulako, eta jakin dugu haize deixentek ematen dizula zuri, ez? Proiektu askoren bueltan ibiltzen zarela zelenek. Mark eta Kelo era bat aipatuko ditugu, baina baduzu harremana horiekin.
Bai. Bueno, behiak pixkate idea sortu zuten eta martxan jarri dute eta lanik handinen dute, baina bueno, gero badago baitere baserritar sare bat nola baita. Hazi guztik nun baita ezin ditu beak ekoitzi eta hazi batzuk sortzen ditugu kalekarako. Eta, bueno, nire kasuan nik kalabaza variedade jakin bat egiten dut. Bai. Ondo, eta zuzea horiek saltzeituna edo alekak dauke? Ez nik alekarako bideratzitut. Kalabaza batzuk bereizi, apartatu, ezaguarrien arabera datola, eta horiek ja bideratzitut alekara, hazi horiek. Beraz, zure produktuen atera bidea edo aleka dugu batetik, leku gehiagotan ere biliko zara, etxira etortzen zaizkizu bila? Ez, bueno, nire atera bide nagusia kontsumo talde bat, Tolosa inguruan, Tolosa Ibarra inguruan daukadana, eta gero bat Tolosako azoka. Hori edia atera bide nagusiak, eta baita ere Ibarrako ikastolako sukaldea. Azoka aipatu ez dut Tolosan, larun batetan izatea, eta jendea badu ohitura larun batetan asteroko konpra edo iteko? Bueno, badaude azoka emblematiko xamar batzuk, ez? Agian ez da orliziako horietako bat da Tolosa, itxura danez osasuntxuenetako bat da, egia da, COVID-az geroztik aldaketa nabarmena izan du da. Postuak murriztu dira, ez dakitar dira, baino alakoren bat, ze hor bazan, adineko baserritar asko, edaden aurrera zigoazenak, horiek momentu jakin batian ezin izan zuten saltzera etorri, eta horiek ez dira bueltatu. Orduan, horiek askotan badute bezero bat lotua, zuzenean horiei bakarrik lotua, ez? Olakoak izaten dira, zen bezero batzuk, danian behiratze dute, eta beste batzuk beti toki berdinera joaten dira usteaz. Eta bezero klase bat ere desagertu da. Egia da guain, bai aidala igartzen baita ere COVID-en ondoren, gazte gehiago datorrela, eta akaso, nik esango nuke, gutxiago dakila, barazki ez, baina kontzientzia handiagoa daukala baita ere. Gutxiago jakitea, ze garaiko barazkia zen diren edo? Garaiei dagokionez, eta bai, jende gaztea ja ohitu da erabat dendan zer nahi, noiz nahi ikustera, eta, etortze zaizkizu... Azalpenen batzuk ematea tokatuko zaizu agian, ez? Urtarrilean kalabazin eske, edo, bai. Da zein daulakotan esaten dizun erantzuna? Azaldu inbertzaio, barazki bakoitza bere garaia daukala, eta supermerkatuan ikusten dan hori, badatorrela, Almeriatik, kasurik gertuenekoa, eta hortik aurrera, Euskal Horundik. Alternatiba gisa proposatzen dizugu, urtarrilean kalabazina eskatzen dizunari aldekako sobretxo bat emateko. Hori egongo da, ez? Urtarrilean. Bai. Bueno, aurrera egingo dugu, badakizu saski bat osatzen dugula aste-aste, eta gaurkoa ere badugu bete-bete eginda dago gainera. Maitxin, pixka bat azaltzen badiozu zein den gure dinamika? Bai, astero eskatzea bisitariai galdera bat prestatzea, eta galdera hoi argiako WhatsApp zenbakira bidali behar da, mezu bidez edo audio bidez, eta horren arabera saskia sorteatzea. Hori da, hementxe oraingoz pila duta ditugu argiako produktuak, biziberatzeako produktuak, eta baita, esperientzia kontatzera etorri direnen zenbait produktu sorta, tartean daude biosasun olio ekologikoarekin egindako zenbait produktu, Arriatxu baserriko barazki saski bat ere bai, itxasuko antxondoa baserriko produktu desberdinak, gerezien esperientzia kontatzera etorri zelako, baina, produktu mordoa egiten dituzte, eta ongi iruditzen bat zaizu, zure gaurko saskitxoa ere bertan sartuko dugu. Horteko daude, eta gaina, barazkia danez, lehenbailen jatiako meni. Lehenbailen jateko, lehenbailen egingo dugu zozketa gaur bertan. Beraz, lehenengo galderatxe bat bota behar duzu, Bai, ez dakit, nik baratzari lotuta eta nire ekoizpen nagusia baratza izanik, eta jendearen jakituria edo aipatu duganez, galdera izango litzake, zein dan baratzean jartzen danetik, azkarren biltzen dan produktua. Egun gutxien, netan, biltzeko modun dagoena. Galdera izan zen, lehetxoa dezema denbora behar du, baina... Bi erantzun posible, garri ditut nik. Gaur azkeneko programa omen da, eta... Bi erantzun posible. Aipatuko dugu, jendeak erantzun dezala, animatu erantzutera, ze aste erantzun morloa jaso ditugu, eta estimatu da dago, ikuslea ere nolabait programaren parte egitea. Gaurko erantzuna baino, airean geratuko da,
emango dio, Argiako gure lankideak emango du erantzun zuzenaren berri, baina zozketa egitea tokatuko zaigu, beraz, zu izango zara eskugarbia esango du, inuzente baina gehiago eskugarbia zu izango zara. Baina bai. Hemen dituzu zenbait arraultza, eta barruan, sari duten baten izena topatuko duzu. Ja, bi gorringoko arrautza tokatzen zaizun. Bi gorringoko ez da hemen. Baina nik usten da. Puskatu inberat, barrukoa... Bai. Ara. Bat aukeratu. Bat. Ez litzateke txarra izango saskial karbanatzea ere, baina bueno, ez gara orain. Baskari bat itea. Manes Paola. Manes Paola, bueno. Ara. Zorionak uste dut iparraldekoren bat edo izan daitekeela Manes Paola, zorionak esan beharko diogu. Izen ez ezaguna, baina ez dakit. Bai, izen ezaguna da. Bueno, eskerrik asko gurean izateagetik. Hauxe izan da, bitu, bueltan, sorta batzuk egin dugu, saio batzuk egin dugu, Matxin. Bai, jundia batzuk. Danera, zenbat? 12 esango nuke. Ohartzerako pasa zaizkio, Hau, hasi urduri xamarra hasi zinen Matxin, baina gerora ze... Gaur azkeneko izanik, bai, urdurito zen pixkat. Bueno, hementxe utziko dugu, eskerrik asko eneko gurean izateagatik. Topatuko zaitugu Tolosako azokanan behintzat bai, eta bestela helduain ingurura. Biar bertan berriz ere. Antxe izango gara. Eta zuei da nahi, ze esango dugu Matxin. Ez dugu, hola gauza hundirik egingo, agurtzeko. Ez. Bueno, eskerrak eman denoi gure saioa jarraitzeagatik, gaurkoa beste saio guztiak bezala, argia.eus eta bizi baratzea atarian aurkituko duzuela, eta baita bestelako bideopodcast plataformetan ere. Plazer bat izan da, zuekin ibiltzea. Ondo izan. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.